Proteomika, proteinak eta proteomak aztertzen dituen zientziaren adarra da. Genoma bat, geneen kopuru handi bat baldin bada, eta edozein izaki duen genen kopuru osoa baldin bada, proteoma izango da genoma horrek kodeitzen duen proteina kopurua. Hori aztertzeko erabiltzen duguna da masa espektrometria. Masa espektrometria teknika analitiko bada, zeinak baimenduko digun proteineak identifikatu eta proteina horiek nola dauden adornatuta eta hoien karakterizazioa baimenduko digu. Proteina bat, gene batek kodetzen duen kate aminoazidikoa da. Kate aminoazidiko horrek forma desberdinak hartuko ditu eta zelulan funtzio desberdinak osatuko ditu. Adibide gisa badaude salbuespen batzuk eta proteina batzuk dira egiturazkoak. Gure atzaskolak, gure ilea, proteinak dira. Baina egiturazkoak ez diren beste milaka proteina daude, eta proteina horiek funtzio oso zehatzak burutzen dituzte zelula barruan. Nolabait esateko proteina izango litzake zelula barneko langilea, zerbait egiten duena. Eta langile hori, proteina horrek lan egin dezake bakarrik, multzoan. Multzoan, pinaka, launaka, edo oso forma bitxi eta modu estrukturatuan egoten diren konplexu oso zehatzetan. Proteomikaren egiteko gauza bat da ere bai guzti hori aztertzea. Proteoma gauza konplexua da. Adibidez, gizakietan 20.500 gene daudela, jakin badakigu, baina gene batek proteina bat edo gehiago kodetu ditzake, eta horrek ematen digu proteomaren proteina kopurua oso handia izatea. Gainera, kontutan hartzen badugu, proteinak eraldatu egiten direla, euren aktibitatea modulatzeko, euren zelulako kokapena aldatzeko, benetan erronka oso handia da. Orduan, gaur egun eman dira urrats teknologiko garrantzitsuak, eta horiek baimentzen digute, milaka proteina identifikatu ahal izatea ordu gutxitan, eta horretaz gain, proteina horiek gainera kuantifikatu egin ditzakegu. Eta kuantifikatzeaz gain, karakterizatu egin ditzakegu, eta aldaketa xume txiki horiek jarri ditzakegu kontekstuan, eta proteoma orokorrean ikusi eta informazio gehiago lortu. Giza proteomaren dekodifikazioaren ondoretariko bat izango da giza jakimina asetzea. Gaur egun badaude oraindik zelula barrean gertatzen diren prozesu asko ondo ulertzen ez ditugunak. Eta giza jakiminak nahi du hori erantzun, galdera berriak sortzen dira eta galdera guzti horiei erantzun eman nolabait. Eta horrek badauka translazio zuzen bat biomedikuntzan. Zenbat eta hobeto ulertu zelula barneko prozesu guztiak nola gertatzen diren, modu hobean egongo gara gaur egun dauden gaixotasunari erantzuna emateko. Adibidez, gaur egun farmako eta droga gehienek itu bezala proteinak dituzte. Eta horrek baimenduko digu modu azkarrago batean farmako berriak egin ahal izatea.